Arratsaldeon, muy buenas tardes a todos. Muchísimas gracias. Arratsaldeon. Por su presencia, esker, como saben, una torcha gatik, el Festival de San Sebastián, Donostiako Zinemaldia, bigarren aldiz, Eiger Lekult saria eskainiko dio Zinema Latinoari, Zine Latinoari. Suitzar erloju marka hori konprometuta dago, zinemarekin eta Donostiako Zinemaldiarekin. Eta, esan bezala, Zine Latinoamerikarra sustatzen du edo babes estendu Paz Vega da saritua, plazera handia da, nola ez, zinemaldiaren txate, nazio artean oso ezaguna den interprete hau hemen hartzea. Ibilbide ikusgarria garatu du, Atlantikoren bi aldetan hori duten, eta Espainiako zineman ere bai. Eta horretaz, hitz egitera etorri gara, prentzaurreko honetara, besterik gabe, hasi egingo gara, nahi duzuenan, lehen galdera egin dezakezue. Hola Paz, ¿qué retos tienes aún por conquistar? Kaixo Paz, erronka dituzu oraindik lortzeko artista zaren aldetik. Erronkak? Yo creo que muchos. Asko, nik uste. Proiektu bakoitza, aurre egiten dudan, proiektu bakoitza erronka berri bada, eta lartzen dut, eta jarraitzen dut lehen egunean bezala xe urduritzen, zalantzaz beteta goten aiz lehen egunean egunean bezala xe. Lo bonito de esta profesión es que cada proyecto... Lanbide honek duen alderdi polipat da, proiektu bakoitza erronka berri bada, horregatik espero dut asko izate aurretik. Zio Espainiako Korazonetik nator, oso urbiletik jarraitu dugu zure bilbidea. Banderasek gaur esan du, zinearen arloko irribarrerik politena daukazu bat zuze, irutzen zaizu. So, bueno, Malagako norbaitek, Sevillako beste norbaiti botatako lorea dala uste dut. Bueno, baina oso pozgarri izan da Antoniorekin egotea, gaur goizean, hain pozgarria den sari hori jaso baitu, ondo merezita dauka, sari hori merezitu eta beste batzuk ere bai. Antoniok aktore lanean egin duena oso zaila zan, ministroak esan duen bezala, berak bidea ireki die aktore askori. Behintzat paretak bota ditu, ez da? Asko kusten genuen horiek hain die zinak ziela, ez? Pareta horiek beti zutik irango zutela, eta berak hautsi ditu, eta, bueno, eredua izan da, eredu bat izan da askoren zat. Gero bera zoragarria da, maitakorra, divertigarria, oso oso azkarra. Horregatik, bueno, ba, zorioniko gara, zorte duen gara gure alde daukagulako. Ah, de mi? Sí, hombre, la preguntara para ti. Bai, galdera zuri buruzkoa zen, eh? De mi sonrisa, pues no sé. Niri irribarrea, ze, ba, ez dakiz esan behar dut. Zorizuak esan beharko duzu, ez nik? No sé, la verdad que yo me río, me suelo reír, y suelo sonreír cuando... Tiranik irribarra egiten dut, barra egiten dut, bueno, seguro sentitzen izenean, orderin nahenean, orduan ateratzen zait gehien irribarre hori, baina ez dakit zer gehiago esan. Es que he leído un... en la prensa de aquí del festival ha dedicado un artículo Boris Izagirre que ere artículo bat izatxe mendu zuri buruz eta berak esaten du oraindik ere aur bat daukazun barruan daukazun aur hori bizituzunak eta oraindik bueno, sorpresa hartzen dituzula, sustokoak hartzen dituzula zuke Hollywooden ere egin dezu bide bat, baina oraindik egia da sorpresa hartzen dituzula, sustokoak hartzen dituzula ibilbide ofizio honetan, bai. La verdad que pero eso digo, oraindik ere ez usteko kartzen ditu, otorgatik lehen esan duan bezala, ez egiten dudan proiektu bakoitza, ematen duan pausu bakoitza, bueno, badirudi lehenbiziko dala gaur, ona etorri nahi sari bat hartzera, ez da jaso dudan lehenbizikoa, baina berdin jarraitzen dut, ez da, tximeleta duzkate sabelean, ez lehenengoa beliz bezala xe, eta hori badu gure
lanbideak egiten duzun urrats bakoitzak beti dirudi dela lehenbizikoa eta hori mantendu dut. Orain urduri nago. Porque es un momento bonito y une polita delako niretzat. No lo puedo evitar, no sé. Eta ezin dut besterik egin, ez? Ez dago nire esku hori aldatzea. Horregatik lanbide oso modu intentsoan bizi dut. Inoiz hori bukatzen baldin bada, ez dan argi baldin badaukat eta guztia ziur baldin bazaude, segurunik zerbait galdu dela. Esan nahiko du. Zorionak, Paz. Una pregunta un poco más densa, más que galdera edo iradokizun bat. Yo quería saber zuretzat. Tu opinión sobre la producción. Hoy en día la producción iritzi duzu gaur egungo ekoizpenaz, ezkoipen lanaz, ez? Zinemaren munduan, ez? Zinema, latinoameriko zinemaren kasuan adibidez, ez? Koprodukzioak ikusten ohituta gaude, ba Argentinarekin egiten dira asko, Kolombiarekin ere bai, Latinoamerikako herrialde gehienekin. Aurreko urteetan aldiz kredituak oso azkar pasatzen ziren, ezta? Ze adibidez Jose Fra de Carlo Ponti hoe zian, ez? Ekoizleak eta hoiek bukatzen ziren zerrenda hoiek, baina horri buruz zure iritzia ematea nahiko nuke, alegia koprodukziona ona da. Pelikularentzat, pelikulak ulertzeko moduari dagokionez, edota adierazten du zinemak ez du herrialde bakar batean bere bide egiten. Bueno, nik uste dut batzea beti dala, batuketa beti dala ona, eta ikuspegi ezberdinak egotea proiektu baten baitan, ba hori ere ona da, ez, ekarpen bat egiten du. Ekoizlei galdetu beharko genieke betiko haiei, ez da, alegia film bat bakarrik altxatzen zuten haiei, galdetu beharko genieke zegertatu zaien, ez da, zegertatu zaien bidean. Ziurrenik ekoizpen motak eta moduak ere asko aldatu dira, orain nazioarteko estreinaldiei begira egoten dira, alegia inok ez du nahi beren film hori, beren herrialdean geratzea, baizik eta beste leku batzuetara ere eraman nahi izaten dute film hori. Horregatik iruditzen zait, ekoizle ezberdinak bat egitea ona dela, ez? Eta komunean zerbait edukitzea gainera, ekoizle horiek ikusgarritasun gehiago emateko proiektu bakoitzari. Siguiente pregunta, por favor. Horrengo galdera, mesedez. La Paz, enhorabuena. Kaixo, Paz, zorionak. Quería saber, por un lado, jakin nahi nuke, el premio, lo que alde batetik, ze esan nahi duen sari honek zuretza, ze nolako proiektzio izango duen, zuke Latinoamerikan lan egiten duzu, edo Hollywooden, Espainian, baina ze esan nahi dauka, ze Donostiako zinemaldia, bestelako proiektzio bat badauka, orduan jakin nahi nuke zer esan nahi duen horrek zuretzat. Bestalde, etapa asko gainditu dituzu, orain telebistara zatoz, eta horre izar bat zara, gehi zinema. Jakin nahi nuke zer duzun gustuko, zer egin nahiko zenuken, eta bar. Lehen galderari erantzunez. Aktorek ez dugu inoiz lan egiten sariak eskuratzeko, baizik eta bizirauteko, eta gustuko dugulako lanbidea, baina sari bat heltzen denean, eta berdintzaio zein den, naiz eta txikia izan, zinemaldi txiki batekoa izan da ere, oso pozik hartzen duzu, ez? Antonio Gorgoizan esan duen bezala, ez da, ba, deitu ziotenean esateko, ba, zinematografiaren sari nazionala irauzizuela esateko. Ba, neri gauza bera gertatu zait, sekulako ilusio egiten dit, hemen egotea, Donostian, hainbeste urte eta gero, bigarren aldia dut hau, 15 urte dira azkeneko hemen egon izanean, Lucy y el sexo, argitaratu nuen orduan, edo atera nuen orduan, aurkeztu nuen orduan, eta enaiz gehiagotan etorri. Eta, areta ilusio ondiago egiten dit, ba, Latinoamerikari ematen zaion sari hori jaso dudalako, harreman luzea izan dut, Latinoamerikako zinearekin, batez ere,
ba, Mexikorekin, Brasilekin, lagun asko ditut Latinoamerikan eta Amerika Latina benetan esango nuke parte de mi, de Latinoamerika nire parte bat dala Venezuelako gizon batekin ezkonduta nago eta beraz oso gertuko sentitzen dut, harreman oso gertuko daukat. Bigarren galderari erantzunez telebista telebistari buruzkoa, ez da, ba, oso pozik nago, Espainira itzuli naiz, gogo handia daukan itzultzeko, eta proiektu garrantzitsu batekin itzuli naiz, perdoname, señor du izena, eta oihartzun handia izan du, jendeari gustatu intzaio, eta nolabait berriro ere bueno, bat egin dute ikusleekin, gazte nintzenean bezala, ez, orduan ere telebistan hasi bain nintzen. Nik uste dut telebistan oso gauza indartsuak egiten ari direla, orain beste proiektu batean murgilduta nago, gogo handiz egiten ari naiz, Fugitiba du izena, Televisión Españolaren zate ari gara hori egiten, aurten urte bukaren hasiko gara hori grabatzen. Tira, zer esan, ba, telebista jada ez da bigarren mailako zerbait, ez, orain dela urte batzuk bezala, orain telebistak indarra handia daukan, esango nuke urrezko aroa bizi duela, eta garrantzitsua da niretzat hor proiektu bat izatea, eta eskerroneko nago gainera. Siguiente pregunta, por favor. Horrengo galdera. Egingo dut, esandakoaren aritik, jakin nahi nuke zer iruditzen zaizun, Donostiako zinemaldia telesailetara ireki izana eta zabaltegin lehiaketarako telesail bat eukitzea eta gero lapesteren aurkezpena, alegia hor badago aldaketa bat, zer iruditzen zaizu. Tira ba, nire ustez, zinemaldia oso adi dago gertatzen ari denari, munduan gertatzen ari den horri. Izan ere, telebista orain oso garrantzitsua da entertainment arloan. Mundu zabalean egiten ari diren telesaila, koprodukzioak eta bar, oso maila altukoa dira. Eta hori kontuan izan behar da. Ze historio bat kontatu diteke bi ordutan edo gehi orduan, ez? Ordutan, baina azkenean historio bat kontatzen ari zara, esaten ari zara, horregatik zoriondu nahi dut zinemaldia, irekita egoteagatik, telebistari irekia egoteagatik, edo espero dezagun, bueno, ekarriko ditula fruitu batzuk. Hola, Paz, ¿qué tal? Kaixo, Paz, zorionak, sariaren gatik. Askotan, esan hori da, emakumeontzat zailagoa dela zenbait arlotan aurrera egitea. Zuri zailagoa egintzaizu, gizon, emakume izategatikan zinean aurrera egitea? Tira, ba, nik ez du sentitu behar bada zorioneko izan naiz, ez? Ez du diskriminaziorik sentitu, naiz baztertuta sentitu emakume izategatikan, ba, lan bat edo proiektu bat eskaintzen ziatenean. Bai bizi izan ditut set batean une matxista, bueno, gertatu izan zait, eta asko asarrazi izan hori. Misoginia ere ezagutu izan dut eta oso ofendituta sentitu izan naiz, emakumea izan aldetik. Baina hori, ja, bueno, kontu personal bat da, zuzendariaren eta aktoren artean. Baina, esango nuke, zorioneko suerte handia izan dudala, zorioneko naizela beraz, nire ibilbidean. Uste dute lan honak lortu ditu dela, proiektu honetan parte hartu du dela, berrogeita bat urte ditut. Esaten duten hori ez dut nik orain disentitu, baina orain goz aurrera jarraitzen du, lanean jarraitzen du, gozak egiten jarraitzen du, deitzen didate orain dik ere, baina egia da, industria honetan, ez bakarrik industria honetan, baina industria honetan ere bai, matxismoa egon badagoela, arlo guztietan dago. Eta
Aktore nagusia berrogeita hamar, hirurogei urte baldin baditu eta berarekin dagoen neskak hogei, esango nuke oraindik arazo bat izango degula. Eta horri ezetz esaten saiatu behar dugu, ze batez ere gure semealabek horrelako superheroien eredu batzuk ikusiko dituztelako. Estás ahí enseñándoles un modelo machista. Eta eredu hori machista izango dalako, argi eta garbi. Es algo por lo que hay que seguir luchando. Beraz, horregatik borrokan jarraitu behar dugu. Está en mi mano lo que está dentro, lo que a mí me pasa y yo intento solucionarlo como puedo. Nere esku dagoen kasuetan horri aurre egiten saiatzen naiz, baina bueno, arazoa handia da. Hurrengo galdera. ¿Podría esperar un segundo a que le acerquen el micrófono? El ministro ha dicho que espera. Bai, ministroak esan du espero duela aurten txalo joko diotela, zirutze zaizu bez geiste hori, bai, ben jetxin behar da, bai, baina txalo jo behar diozue, bueno, nik uste dut bai ez, kasu horretan ez diogu txistu egingo, txistu egin izan zaio eta ondo iruditzen zait. Alegia urteotan zehar, kulturaren esparruan haserrea adierazi izan da, oso urte zailak izan ditugu, zerga horiek ezinezkoak ziren, ez da? Egia da, berandu da biltzala eta duela pare bat urte egin dut zigutela, baina tira azkenean egiten baldin badute, baina itxalo jo behartzai ez, bestela, bueno, beti haserre egon behar baldin badugu, hori ez da egoki, ez da? Siguiente pregunta, por favor. Urrengo galdera. Bueno. Me estoy aprovechando. Bai, aprovechatzen ari naiz. ¿Te gustaría volver al Festival de San Sebastián con una película? Zinemaldira itzulen nahiko zenuke, hola, film handi batekin, norekin egindakoa, ze zeren gogoa daukazu. Zeren gogoa daukadan. No sé. Ez dakit ba. Ikaragarri gustatuko litzaidake, film garrantzitsu batekin etortzea, ze hemen dauden film guztiak dira garrantzitsuak, eta niretzat, bueno, ametsa litzateke, espero dezagunara izatea, film batekin edo telesail batekin, zergatik ez? Alguna otra pregunta? Ada bestelako galderarik? Bien. Muchísimas gracias. Mila esker. Felicidades. Zorionak. Alpegari. Mila esker guztioi.